zergatik gomutarazi Gabriel Aresti beraren 50. urterrenean hil zenetik. Askoren ustez omendu behar delako, eta hori da, omendu egin behar dugu Gabriel Aresti, baina nik uste dut berari gehiago gustatuko zitzaiola, beraren lana erakutziko bagenie gazte belaunaldiei. Jendeak jakin dezan adibidez, guk euskarazuk zergatik ez kantua kantatzen duenean, hori dagoela Gabriel Arestiren poema baten oinarrituta, edo San Simon eta San Juda kantatzen dugunean, hori ere Gabriel Arestiren poema baten dago, poema osoa da, kantatzen dena. Eta nik uste dut, jakin behar dugula zeintzu diren gure sustraiak, gero gu izango bagara. Nik uste dut, erakusketa honek horretarako ere lagundu dezakela. Gauza askorengatik gogoratu beharko genuke Gabriel Aresti segurola. Efemeride batengatik lehenengo bat, 50 urte joan direlako bera hiltzen ezkeroztik, eta komeni da, halako efemerideak heltzen direla, komeni da atzera begirako bat egitea, eta garai hartan berak egindakoak gomutara ekartzea. Eta asko izan zen, nik laburtuko nuke bere ibilbidea, esan da Aresti bere sasoian, bere garaian aitzindari bat izan zela, aitzindari ausar bat izan zela, eta bide urratzaile bat ere bai. Hala, ordura arte nahiko oztopatuta, nahiko itxita zeuden bideak irekitzen jakin zuen, eta literaturari, eta euskalgintzari, eta euskal komunitateari nolabait hortzemuga berriak erakutsi zizkion.